Bernardo Atxagarekin gaude, Pamiela argitaletxean Erleak aldizkariak dagoeneko kaleratu duelako 12. alea momentuz azkena izango dela. Eskutan daukazu aldizkaria, hortzen 2009an ekindako ibilbide honi bukaera jarriko diozue lan honekin, ezta? Bai, hala da. Bukaera jarriko diguz gure ustez, helburua beteta dago, eta helburua zen euskal literaturaren lagin bat, zer izan zen euskal literatura 20. mende bukaera eta 21. mendearen hasieran, Erlean dago horren lagina on bat, ustez. Zuzendari moduan zeu, hemen azkeneko 12. ale honetan Euskaltzaindiaren mendeurren hori kontuan hartuta, Euskaltzaindia izan duzue hizpide edo berbeta gai nagusi. Bai, aurrena egin dut nik, neonek hau, Asun Garikanok eta Txema Aranazek, ze bereizgarri bada, holako aldizkari bat 3 pertsona bakarrik egin dugu, ez? Hori da aurreneko. Bigarrena, Euskaltzaindiaz egila da. Euskaltzaindia izan da ardaz bezala, baina benetan euskal kultura esan eta Euskaltzaindiaren historia esan, oso lotuta daude, esan izuke. Euskaltzaindiaren historia, dela bertsolaritza, dela literatura, dela horren inguruan muitz esan, gaur egun ez, gaur Euskal Herria zabalagoa da, eta gauza eta eragile asko daude, baina orduan ez. Orduan hau da, 20. mendeko euskal kulturaren historia. Euskaltzaindiarena ere eta hizkuntzarena, baina kulturarena. Gustura jardun duzue 10 urteko ibilbide honetan? Holako lanak hartzen dianean, Sisifori bezala, batzuetan harria oso astuna egite zaigu, batzuetan lana handia izan da izugarria. Eta udara asko pasa ditugu, liburu hau, holako liburu bat ateratzea, liburua da, handia du, geho gertatzen da beti azkeneko momentua implementatik ateratzen denean, da ikusten dugunean, eta esaten diogu gure gurari, zauzar egin dugu, ez, eta orduan poza handia da. Hementxe eskuartean IES izeneko liburua, Eskularru Beltzaken 4. atal hori edo, Jasone, zer da pixka bat hemen jaso duzuna oraingo honetan? Laugarrenak pixkat itxen dabana da, ez dut zango bukatzen dabanik bilduma, baina bai aurreko 3 liburuetan dauden korrapilo horiek pixkat askatzen ditxula, ezta? Holako badau bilakaera bat pertsonaiengan, horre modu tradizional baten gainera esango nuke, bakoitzaren bilakaera pertsonala eta bidai bat ere badago, eta IES bat, eta pixkat hori korrapilo horiek askatzen ditut IES liburuan. Zeu idazle lanetan, eta Joseba, zeu lehenengo liburutik baita ere, marrazkilari lan horretan, ez da, ilustratzaile edo? Halaxe da, niri egokitu zait pertsonaia hauei aurpegia jartzea. Azken finean, sail honetan esango nuke Jasonek garrantzia handia eman diela pertsonaiei berei, gero bakoitzak bere trama daukan oski, baina lan polita izan da, pertsonaia hain zehaztuak izanik, nik ere bakoitzari bere itxura ahalik eta zehaztuen ematea, jendeak ahalik eta hoberen pertsonaia horiek ikusteko buruan, ezta? Emateko sail guztiari izaera osotasun bat. Hemen ditugu, atera dituzuen 4 atalak edo, esan genitzazke, azkeneko 2 hauek, ikasbidaia eta IES, azoka hasi berri, zer espero duzu azoka honetatik, Jasone? Asko saltzia, hori izango, ez? Azoka batez ere da, saltzeko gune bat eta ezagutzeko, gure irakurleak zentzu dian ezagutzeko aukera ere badau, ez? Beraiekin hitz egiteko aukera, eta momentuz jasotakoa bentsat, ona izan da gainera, ni harritxutan hau, gazte xente etorri dira, sinadura eske, eta joan dira liburua sinatuta eta Josebak indako marrazki batekin, eta 2 egon dira, 14 urteko 2 irakurle, neska bat eta mutil bat, irakurtzea gustatzen zaie, baina idazten dute, eta batek eleberri bat bukatuta dauka, eta bestea, izan, eleberri bat idazten, orduan, ederra, ez? Zandi berei, bate daki, etorkizun baten hemendik urte batzutara, bereien liburu bat daukagu hemen irakurgai, azizke, badaola etorkizuna, vamos. Horako kontuak eta bitxikeriek egoten dira azokan, bai ez da. Liburuak hori 12-13 urtetik aurrerako gaztei zuzenduta daudela esan genezake? Bai, gaztetxoak, baina ja nerabezaroan sartzen hasita, badakizue haien kuadrilla arteko kontuekin, lehendabiziko maitasun horiek,
Agian protagonistak pixka bat adinari, baina pixka bat nagusiagoak izan daitezke, baina nik uste segurazki zuk esan duzun adina bolta hortan asko gustatuko zaiela sail hau. Bai. Beraz, hortxen, gonbidapena hemen elkarreko estanean izango ditugula, datozen egun guztietan, hemen zeuen eskularru beltzaken bilduma hau, ezta, Jasone? Bai, hori da. Eskularru beltzak, Kastina, ikasbidaia eta IES. Ibai Zabal argitaletxearen estan batean gaude, Aitor Arana idazlearekin, kaixo Aitor? Egunon, egunon. Bueno, Vampiroen hiria izeneko liburu aurkeztu duzu, 12 urtetik gorako gaztetxoen dako liburua, ezta? Bai, eta gainera ikasleek eurek eskatutako liburua da. Izan ere ni ikastetxeetan neskamutilekin saioak egiten ibiltzen naiz, beste hainbat idazle bezala. Eta egun batean vampiroi buruzko gaia atera zen, eta esan zidaten Aitor animatu behar zenduke eta vampiroi buruzko liburu bat idatzi, eta buruan geratu zitzaidan hori, eta azkenean vampiroen hiria atera zen. Kontatuko dugu pixka bat zer gertatzen den liburu horretan, uste dute vampiria izeneko fikziozko lurralde baten kokatzen dela, eta iratzartzen dela protagonistako bat, pentsatzen vampiro izan zela... Bai. Neska bat da berez, ez daukana garbi vampiroa den ala ez. Hori hasieran ez da garbi ikusten, poliki-poliki argituko da misterioa noski, baina bai horren inguruko gogoeta da. Eta horren atzean beste gogoeta bat ere badago, eta hori da norbera vampiroa balitz gustatuko litzaioke vampiroa izatea edo ez. Eta nik ikastetxeetan gai honi buruz hitz egin dut neskamutilekin, eta gehienek ezetz esaten dute, batzuek baiez noski, baina gehienek ezetz. Eta gogoeta hori ere badu inguruan. Bai. Eta azkenean neska honek horren inguruan ere erabakiko du. Eta uste dut pixka bat misterio hori liburu guztien zehar mantentzen duzule, ez da Aitor? Bai, badaude hilketak, noski hilketa batzuk, misterioa dutenak, eta hori oso erakargarria izaten da. Bai, telesailak gustatzen zaizkigun ontzat, eta baita gazteentzat ere. Eta orduan ni horretan saiatu naiz.